Arratsaldeon guztioi, ongi etorri, zea gaur gure saio honetara Miguel de Aranburu historialarien elkarteak antolatzen duen hitzaldi sorta honetara. Bakizue normalean Gipuzkoako historiari buruz hitz egiten degula, Gipuzkoako pasarte ez ezagunak jakitera edo aditzera emateko, baina gaur Gipuzkoarekin lotu behar badegu gure hitzaldia, esango dugu gure ikerlaria Gipuzkoarra dela. Eta gero Nafarroari buruz hitz egingo degula, baina Nafarroa antzinatean. Beraz, garai horretako mugak ez ziren gaur egungoak eta lurraldea baskoiena zen. Ikuspuntu horretatik kontuan harturik Gipuzkoaren zati bat ere baskoien lurraldetzat jo dezakegula, eta oso interesgarria delako berak aurkeztuko duena erromatartze prozesuari buruz, komunikabideak eta Gipuzkoarekin ere lotuta egon daitekela puntu bateraino, horregatik gonbidatu dugu gaur Oiane Mendizabal arkeologoa, hemen dakaguna, hitzaldi hau ematera, batez ere Pirineoko galtzada erromatarrei buruz. Komunikatzen dutena inperioko leku ezberdinak mendebaldean. Beti kontuan izanik erromak menderatzen duela sistema, eta horregatik gaur gure ikuspuntu administratiboak ez duela zentzu handirik ikuspuntu horretatik. Oiane Mendizabal, esan dudan bezala arkeologoa da, eta gaztea den arren, ardura dauka azkeneko urtetan aztarnategi handi batekin Nafarroko inguruan dagona, Orreaga famatua inguruan dagona, hain zuzen ere Auritz, Espinal, Herria, kokatuta dagoen leku hori, argazkian ikusten dezuten bezala. Leku hori azkeneko urtetan ezaguna izan da, batez ere orain dela urte batzuk, miliario batzuk agertu zirelako, miliario erromatarrak, eta pixka bat pista ematen zuten hor zeozer haundia edo interesgarria egon zitekela. Baita ere, orain dela 30, 40 urteia nekropoli bat induztu zen tokian, baita ere aditzera ematen hor zeozer interesgarria importantea egongo zala. Berak gaur horri buruz hitz egingo dugu, eta lekua, hain zuzen ere, ez da txikia edo makala edo zer gauza, baizik eta hiri oso bat dakagu hor, aurrean, segurazki, berak esango digu. Eta esan dudan bezala, arkeologia lanetan aritu da azkeneko urte hauetan Arantzadi Zientzia Elkarteko kide bezala. Eta Arantzadi Zientzia Elkartea da aztarnategi honetaz arduratzen den erakundea. Baita ere, esan behar da, nik nola Euskal Herriko Unibertsitatea irakaslea naizen, baita ere nirera jotzen dut. Eta azkenekotan gure doktorego programan sartu da bere tesi doktorala egiteko honi buruz, hain zuzen ere. Eta horri esker ere, hemendik gutxira, erromera joango da, gehiago ikastera edo gehiago ikertzera erromatarrei buruz. Hori guztiarekin espero ezagun datozen urteotan oso berri onak izango ditugula erromatartzeari buruz gure lurraldetan eta gure ingurutan. Eta besterik gabe, hitza ematen diot Oianeri. Eskerrik asko Elenari, hitzaldi ziklontara gonbidatzagatik eta onera hurbilduzteraten guztioi. Lehenik eta behin hori hitzaldi hau antolatu dut 5 puntutan markatu. Eta sarrera txiki bat egiteko, nola publiko orokorra dagoen eta pixka bat sarrera enfokatu dut erromatarkuntzan nola ikertzen da, nola dakigu erromatarrei buruzko informazioa nola biziziren, zer egiten zuten, zer gertaera zauden, hola oso orokortuta informazio iturri garrantzitsuenak dira alde batetik testu idatzietatik datozenak, eta orduan historialari batzuk eta bertan dira dituak eta
eta gero gu arkeologoak egoten gara erregistro materiala ikertzen. Zer da erregistro materiala? Objektuak, eguneroko gauzak, arrastoak, eraikinen hondarrak, eta bar. Eta orduan, bai batetik eratortzen den informazioa eta bai bestetik eratorrena uztartuta, askotan ez dela bat ere erresa izaten, horren bidez saiatzen gera pixka bat ezagutzen zer gertatu zen gure lurralde hauetan garai eta kronologia hauetan. Tradizionalki, bai Nafarroan eta bai Gipuzkoan eta erromatarkuntza egia da ikertu dela, baina batez ere Ebro Araneko inguruetan, oso lauak diren guneetan, Araba inguruan, Nafarroan, eta batez ere aztarnategi monumentalenetan. Beti erromatarrak burura etortzen daizkigunean gehienetan ikusten ditugu irudian dauden bezalako zutabeak, harrizko eskulturak, marmolezkoak, eta bar. Eta egia da, 60-70 hamarkadan aztarnategi mota hauek industera eta ikertzera dedikatu direla ikerlariak. Zer gertatzen da? Ikusten dugu mosaikoekin eta bar, hortik kanpo, hau da, gune ezeetan, Kantabriar isurialdean, Gipuzkoa bezalako lurraldetan, Nafarroa iparraldean eta bar, zer esan nahi du, ez zegoela erromatarrik, testu idatziek ere informazio askoz ere urriagoa ematen digute gune hauei buruz. Kontua da, benetan ikertzen hasi direnean gune hauek, konturatu direla, badaudela erromatar aztarnak. Agian ez dira inikusgarriak, beste materialidade mota badaukatelako, baino horrek ez du esan nahi, horri buruzko informazio gutxiago dagoenik, edo gune hauek ez ziren ikain erromatarrak, Ebro Aranekoak bezain beste kontua da, beste jarduera ekonomiko batzu zituztela, beste bizimodu batzuk, beste material batzuk erabiltzen zituztela, eta bar. Eta, horren adibide izan daitezke, hemen Gipuzkoan gertu Oiasoren kasua, edo Bizkaian Foruakoa baita ere, eta hori esan dezakegu, aztarnategi horiek, 80-marreko hamarkadan industu direla, Helenak ondo esan duen bezala, nik oraina azalduko deten gune horretan ere 80-marreko hamarkadan nekropoliak industuko dira, garairako nahiko berrikutza izan zirena bertan arrasto erromatarrak zeudela ikusi zelako, baino mendialdea egia esan nahiko aztuta zegon. Testuek esaten zuten, zegoela galtzada bat, I-34 deitzen zana, gaur egungo errepideek izenak dituzten bezala, nazional bat edo, garaian zen I-34, Pirineoak zerkatzen zitula, baino ez zan ikerketa sakonik egin edo ez zegon arrasto materialik ere hori guztia ziurtasunez baieztatzeko teoria batzuk zeuden, baino hortan gelditzen zen. Orduan, gure lantaldeak, Bai Arantzadi Zientzialkartea beste erakunde batzuekin elkarlanean, pixka bat inguru honetako erromatarkuntzari buruz hasi gara lanean. Ez detaztu nahi, orain ikusiko dezuen prozesu eta lan guzti hau esatea izan dela jende askok parte hartu delako, ni ordezkari bat naiz lantaldekoa, baina lantaldea oso anitza da, ikasketa desberdinetako jendea dago, adin desberdinetakoa, jendeak ordu eta denbora pila pasadu bolondrez moduan, laguntzen, bakoitzak aldun ekarpenekin eta bar, eta horregatik eskertu nahiko nuke hemendik guztiek egin duten ekarpena gaur hemen erakutsiko dizuedan fruitu hau ikusteko edo. Guzti hau nola hasten da martxan? 2018 urtetik Arantzadi Zientzialkartean sortuko da lantalde bat bide zaharrak ikertzeko. Zer gertatzen da? Juan Mari Martínez Txoperena izango dela Aurizberri, hor Espinaleko bertako pertsona bat betidanik izan duena interesa, bai megalitismoaren inguruan, aztarna zaharrak, bertiko historian eta bar, hasiko da inguru horretako galtzada erromatar horren bila. Zer gertatzen da? Momentura arte, ikerlari gehienek, testuak ikertzen zituztela, edo aipamen historikotara jotzen zutela eta bar, baino inor ezan hasi inguru horietan ibiltzen eta landamiaketan eta bar. Orduan, 2011 urtean,
bere hipotesiak ikusteko, arrari zanean, basoan begiratzen galtzada nondi joan ziteken eta bar, topatu zituna izan ziren 3 miliario. Zer dira miliarioak? Miliarioak dira, esan dugu galtzadak direla errepideak bezala, miliarioak izango dira seinaleak. Bai? Eta 3 miliario horiek garrantzitsuak izan ziren, alde batetik proiektu honen guztiaren abiapuntua izango direlako, baina beste aldetik ere, galtzada lehen pentsatzen zana, bailara batetik zijoana, erroi barretik zijoana, hori izan zalako lehenengo harria, esateko, begira, teoria horrek ja ez du balio edo kolokan edo zalantzan jartzen da, eta hemen baditugu froga materialak esateko beste ibar batetik edo beste baiara batetik, Urrobi baiaratik, dijoala galtzada. Bai? Orduan, hori guztia, aurkikuntza guzti horrekin, martxan jarriko da ikerketa proiektu bat, eta ikerketa proiektu horretan egongo dira pauso edo fase desberdinak. Esan bezala lehena izango da miliarioena, pixka bat desmitifikatzeko, guztiok pentsatzen dagunean galtza bat, imaginatzen dugu arlauzazko bide bat, garbia, normalean beti inguru lauetan, eta bar, eta desmitifikatzeko daukagun irudi idiliko hori, jende asko hau ikusten duenean ez du galtza erromatar bat ikusten, azkenean dana da bide bat. Zergatik, guk ikusten pelikuletan eta ikustitugun ilustrazioetan, galtzadak arlauzekin daudenak, horiek normalean hirigune barruetan egoten dira, mantenimendu bat behar dutelako, eta bar. Hiri batetik besterako galtzadaren gunea, normalean harritxintxarrez egindako pista bat izaten zen. Bai? Eta izaten zuen, muino forma edo muino itxura erdian, euriak eta urak eta bazterretara drenatzeko, eta alik eta gutxien lokaztu eta alik eta gutxien izorratzeko. Orduan, mendibide bat izango zen, baina bere seinaleekin eta bar. Hor ikusten ditugu miliarioak lurrean, miliarioak zuti jartzeko eta ateratzeko interbentzio arkeologiko bat egin zen, hor ikusten ditugu miliarioak behin zutituta, eta miliario horietako bik gainera epigrafia zaukaten, hau da idatziak ziren. Ze ekarpen egiten digu horrek? Informazio ematen digula. Normalean miliarioak mota ezberdinetakoak izan daitezke. Batzuk izango dira distantziak seinalatuko dituztenak, gaur egun bezala agian Donostiara 10 kilometro. Baina kasu honetan izango dira 2 miliario propagandistikoak. Hau da, gaur aipatuko dutenak, galtzada horretan lanen bat, edo moldaketaren bat, edo obraren bat egiteko dirua jarri duen enperadorea kasu honetan. Eta orduan, enperadoren izenak ikusita, badakigu hauek direla erromatar garai berantiarrekoak, hau da, iagongo gera, 4. mendearen hasiera inguruan eta bar, eta badakigu garai horretan behintzat, funtzionamenduan edo moldaketak egiten ari zirela inguru hauetan. Miliarioak aurkitzen dira, baina gero nola dakizu galtzadak hemendik edo handi jarraitzen duen. Horretarako, batez ere, landamiaketan oinarritu ziren, Juan Mari Martínez Txoperena eta beste lantalde bat, eta orduak pasatzen zituzten, irudizarrak begiratzen, ez dakit hemen ikusten dezuen, nola dagon soronetan, marra txuriago bat bezala, hori da galtzadako harriengatik, bertan humedadea ez da hainbeste pilatzen eta gehiago azkarrago lehortzen da lurra, eta holako arrastoen bidez egiten zuten azan, pixkanaka jun galtzada nundik izan zitekeen. Mendigiko beste lekuetan, hemen ikusten duzuen irudi honetan adibidez, hemen egin behar zuten azan, harria landu distantzia minimo bat izateko galtzada bertatik pasatzeko. Eta orduan baita ere aurkituzte beste gune batzutan, zizelkatutako markak harri hori lantzeko, harri hori berdintzeko, eta bertan plataforma bat eta leku egokiago bat egiteko. Hauek adibidez Luzaideko inguru hortan oso orografia malkartsua dagoenean eta horrelako arrastoak aurkitu daitezke. Argazkizarretan baita ere, azken aldian kontzentrazio partzelarioak egiten direnean eta pista berriak egiten direnean, desitxuratzen dira larren eta guneak, eta orduan argazkizarretan agian ikusgai dagoena, adibidez, hemen ikusten den marra honetan, baita ere,
iradoki daiteke edo intuitu daiteke nondik joango zen galtzada. Eta berdina hemen. Ez dakit hemen irudian oso ondo ikusten da, baina belarra lehorrago ateratzen da bertan dagoen harri kantitatearengatik. Zer gertatzen da? Azkenean, kilometro desentetan zehar, hainbeste ibili ordu sartu eta barrekin, gune batzutan konturatu ziren, talde horretako kideak, material kontzentrazioa handiagoa zagola. Eta horrela identifikatu ziren hainbat aztarnategi. Ondoren ikusiko dugunan, garrantzia handia izan dutenak inguruko erromatarkuntzan. Hau adibidez izango da Iturrotzekoa, hau egongo da Longidan ikusten dezue, hau hegoaldean dago Aurre Pirineoan kokatuta, baino horrela ere topatu zen 2012an Zaldua izango da lehenoelenak adirazidun Auritz eta Aurizberri arteko herri erromatar hori. Ikusten dezuen bezala, 2012an zundaketak egin zirenean, pentsaten leku egokia izan zitekela, bertan herrigune bat kokatzeko, aurkitu ziren 2 metroko sakonera zuten paretak, teknika konstruktibo oso garatuak, material kantitate handia, eta orduan ikusten zen gune hau garrantzitsua izango zela etorkizunean ikertzen jarraitu ahal izateko. Laburpen bat egiteko, galtzada identifikatu zen, hemen berdez dagoen marra honetan guztian zehar, eta galtzadaren inguruan edo galtzadarekin lotutako aztarnategiak, batzuk aurretik batzuden industria ezagututa eta beste batzuk honi esker identifikatu ziren. Beraz, bigarren edo hurrengo pausoa izango zen identifikatutako aztarnategi horiek ikertzea eta aztarnategi horiei buruz gehiago jakitea. Horretarako, ezinbesteko papera jokatu duen beste teknika bat izan da, edo beste sail bat izan da geofisika. Zakit zuek ezagutzen dezuen geofisika edo ez, labur esplikatuko dut, nire naiz batere aditua. Zuek pentsatu behar dezue, hau dela, lurrean eskaneo bat egitea bezala edo erradiografia bat ateratzea lurrari. Geofisikaren abantaila nagusinetako bat da ez dela lur zentimetro bat bera ere mugitu behar. Hau da, makina batekin gainazala pasatzen duzu, makina horrek igortzen ditu uhin batzuk eta lurrazpian dauden materialak edo material horren egoeraren arabera, uhin horiek bueltatuko dira makinara, seinale desberdina igorriz. Horri esker, lortzen dena da, imaginatu, kuadrikula honetan, hemen ikusten dugun bezalako egiturak antzematea. Geofisikaren barruan ere teknika desberdinak daude. Eta teknika bakoitzak ditu bere ezaugarriak, teknika batzuk hobeak dira egitura mota edo ezaugarri batzuk detektatzeko, beste batzuk beste batzutarako. Osagarriak dira, ez da bat bestea, baina hobea dela. Behar bada, komunikabideetan eta ezagunena izaten da georradarra. Baina, gure hemengo aztarnategietan erabili diren teknikak hiru izan dira. Alde batetik magnetikoa, bestetik georradarra eta bestetik elektrikoa. Eta, esan bezala, batzuetan agian seinaleak ez digu ezer ematen, hiru irudi hauek dira gune berarenak. Magnetikoan adibidez ez da ezer behirizten, aldiz georradarrean primeran ikusten da eraikin lauki zuzen baten planta, eta elektrikoan ere ematen digu nahiko seinalea. Aldiz, beste gune batean, beste ezaugarri batzuk baldin baditu, magnetikoan ondo antzematen da beste eraikin honen planta, georradarrean, zerbait ikus daiteke, eta elektrikoan bakarrik mugak bereiziko dira. Ikusita geofisikaren bidez, Zalduan, hau da, Auritz eta Aurizberri tarteko aztarnategi honetan, zegoen aztarnategia oso garrantzitsua zela eta ikerketa prozesuenak dimentsio handia hartzen ari zela edo, Arantzadi Zientzia Elkarteko Enrique Lekuona harremanetan jarri zen Museum of London arkeologiko erakundearekin, hau da Ingalaterrako enpresa bat, eta enpresa erakunde bat, eta bertakoekin harremanetan jarri ondoren, 2014 urtetik aurrera, Zalduako aztarnategi hau beraiekin batera zuzentzen du Arantzadik, hau da aztarnategiko zuzendaritza kolaborazio bat da Arantzadi eta Museum of London Arkeologi edo molakoen artean. Geofisikaz gain,
egin diren edo aplikatu diren beste teknika bat izan da geoarkeologiarena. Lehen esan badet, hau zala geofisika zala radiografia bat egitea lurrazalean, hau izango da biopsia txiki bat egitea bezala. Hau da, taladro baten bidez, egiten dana da zulatu lurra, eta broka hutsu baten tubo moduko bat sartzen da, eta hortik ateratzen da lagin bat. Lagin horretan ikusten dezuna da, batzezerako eraino dauden materialak, ze estratigrafia dagon, nahi baldin badezu hartu daitezke bertako lur muestrak gero gehiago ikertzeko, eta ideia bat ematen dizu, agian indusketak bat egin baino lehen, jakiteko zeintzuk izan daitezken gunerik interesgarrienak. Eta bestalde, erabili den beste teknika bat ere izango da dron hegaldiena edo argazkia aereoena. Honi esker, albideratu zen mikrotopografia bat egitea eta hobeto jakitea zein zen resoluzio handiagoarekin bertako orografia eta bertako aldaketak eta bar. Eta jendeak esaten du, arkeologia iritsi eta zulo bat egin. Bueno, ikusi dezue, zenbak teknika aplikatu diren eta zelan prozesuz, azken finean 2012an hasi ziren, eta 2012an egia da egin zirela zundaketa txiki batzuk, baina ondoren 2015 arte etzan berriro zundaketarik egingo. Ja behin geofisika eginda, geoarkeologia eginda, mikrotopografia eginda eta pauso guztiak eman ondoren, orduan egin ziren berriro zundaketak. Ja, aztarnategia hobeto ezagutzen danean eta benetan ezagutzen dezunean zeintzu diren interesatzen zaizkizun lekuak. Eta indusketa txiki hauen bidez, pixkanaka junginen urtetik urtera gehiago ezagutzen aztarnategia hori buruz. Eta behin, zundaketa txiki horiek egin ondoren eta 2017 eta 2018 urtean hasi ginen eremu zabaleko indusketak egiten. Hemen ikusi metodologia adirazterakoan hori gehienbat agertu da Zalduako aztarnategia, baina inguru honetako erromatarkuntza ikertzeko galtzadaz gain, hemen ikusten da galtzada gorriz seinalizatuta, galtzadaz gain, bi aztarnategi nagusitan dihardugu lanean gaur egun. Alde batetik Auritz berri tartean dagon Zalduakoa, hemen izar handi honekin dagona markatuta, eta bestetik 16 kilometro hegoalderago Artzibarreko udalean Artziko aztarnategi. Hemen ikuste dituzue gaur egungo mapa administratiboarekin kokatzeko, bat egongo da hori bi udalerrien mugan, eta horreagatik 5-6 kilometrotara, Ibainetatik oso gertu, eta beste aldiz Aurre Pirineoan kokatuta egongo da. Hemen ikusten dezue argazki bat, pixka kokatzeko ezakit ezagutzen dezuen ingurua, hau izango da Auritz, hemen Lainopean egongo litzateke Orreaga, eta hemen tartean egongo zen Ibainetako pasoa. Ibainetako pasotik gero Luzaideko barrankoa darroila dago, eta galtzada bertatik jetxiko zen pixkanaka Donibane Garaziondoko Donazarrerriraino iritsi arte. Bertan identifikatuta daude aztarna erromatarrak. Zalduan, lehen esan bezala, geofisika izan zen ekarpen garrantzitsua egin zuen teknika horietako bat. Ikusten dezuen bezala, miatutako guneak hektarea dexente izan ziren, hemen herriaren gehiengoa hemen kontzentratzen da, horrek ez du esan nahi, herria edo kokagune hau hemen onuntzaldera ere zabaldu ezin denik. Zergatik ez da egin hemen geofisika? Makina hauek pasatu izateko behar dana da belardia edo behar da eremu ireki bat izatea. Beraz, basoetan ezinezkoa da teknika hauek aplikatzea, eta hori da arrazoi bakarra, eta segurenik ziur gaude errekanen ingururaino ere asentamendua luzatuko zela, ze itxurak ala adierazten digu, eta gainera erreka pixkanaka igatuz dijoa sedimentua, eta errekan material dexentea agertzen da. Beraz, pentsa daitekena da ere, inguru honetan ere zabalduko zela herrigunea. Egintzan lehenengo indusketa eremu zabalean hemen, izango da kanpoko aldean, Otegiko zonalde honetan. Eta, industu zenean hemen 2016an, alde batetik hartu zen galtzada elementu zentral bezala, indus izan galtzadaren zati bat, eta alde batetik interesatzen zitzaiguna zen galtzadaren alde batean zeuden
poste moduko egitura batzuk, ea ber ze materialitakoak ziren eta bar, eta bestetik hemen beste eraikin baten aztarnak. Hemen kanpokaldean alde batetik ikusi genuen kontserbazio maila ez zala oso ona, pentsatzen dugu eraikitzeko erabiliko zuten materiala gehien bat egurra edo galkorra izango zalako, eta orduan agian egiten zuten oinarri bat harrizkoa eta hiltze dexente atera zitzaizkigun, eta orduan egur eta material galkor horiek usteldu egingo ziren edo galdu egingo ziren, eta harrizko oinarri hori gelditzen zaigu bakarrik. Hemen zauden poste moduko batzuk, eta hemen eraikin baten estantzia batzuk. Gainera kontuan hartu behar da, justo zonalde honetan, hau da, lursail honetan, goldea pasata dagola. Eta pentsatzen dugu goldea pasatu izanak baita ere aztarnategia gehiago izurratuko zula. Hemen zalduakoan aldiz, erdiarotik aurkitu da dokumentazioa, esanez inguru hau ez dela sekula goldatua izan, ja erdiaroan adierazten dutelako harri asko ateratzen dela. Beraz, ja aztarna batzuk ja bagenituen arrezkeroztik. 2017an aldiz, ja herrigunearen erdi-erdian industeko asmoa egon zen, hemen ere asmoa zen galtzada industea eta galtzadaren bai alde bateko eta besteko eraikinen zatiak. Hemen, alde batean aurkitu genituen aztarrak, baina egia da hobeto kontserbatuta zeudela, baino ez ziren oso desberdinak aurrekoan kanpokaldean aurkitutakoekin, bai ordea hemengo eraikin honekin. Hemen ja topatu ginen eraikin garrantzitsu batekin, eraikin hau izango da 2012an zundaketa egintzana, 2 metroko sakonerako potentzia adierazten ziguna, bertako materialen kalidadea oso altua da, ateratako materialak ere adierazten digute garrantzi handia izango zuen eraikin bat izango zela. Eta aparte konturatu ginen fase mordoa zaukan eraikina zala, ikusten zalako moldaketa bat, beste moldaketa baten gainean, beste moldaketa baten gainean, eta horrek adierazten zigun azkenan urte luzetan zehar erabilia izan zala. 2018an ikusita eraikin honek nahiko lan emango digula, egin genuna zen zabaldu iparralderantz eta beste gela bat zabaldu. Ze hemen ikusten dugun hau da eraikin honen gela bat bakarrik. Aurten zentratu gera beste gela honetan, baina eraikinak jarraitzen du bai mendebalderantz eta agian baita iparralderantz. Hemen ikusten dugulako paretak mugatik haratago dijoaztela. Agertutako materialen artean, beste egunetan ez bezala ikusten ditugun materialak bai dira prestigio handiagokoak edo aberatsagoak esan dezagun. Aurkitu ditugu adibidez mota ezberdinetako marmolak, marmol leunduak. Badakigu estantzia oso hau marmolezko lurra izango zula, ze aurkitu genuen hementxe baldosa bat baztuta edo hor gelditu zen harrapatuta, eta horri esker badakigu gela hau momenturen batean marmolez estalita egon zela. Baldosa zati pila bat, ez dugu pentsatu behar ere egurra zutenik erabiliko, egurra erabiliko zuten azkenean baso zinguratuta egongo zirelako, eta aurtengo berrikuntzetako bat izan dira odien agerpenak. Hau pista bat emango digute, bagian eraikin honek izan zezakeen funtzioari buruz. Ondoren baita ere ateratzen ziregun opus esplikatun deitzen diren adreilu txiki hauek horrela antolatuta opus esplikatun zorua osatuko luketelako. Ez dugu aurkitu oraindik zalduan gelarik zoru honekin bere jatorrizko lekuan, bai ordea horrelako ehundaka eta ehundaka ladrillo. Orduan zoruren batek horrelako izan beharko luke. Materialen artean ikusten duguna da berdina, azkenean zeramikak ere ez dira nola nahikoak, gehienak dira pigmentatuak, nahiko zainduak, eta bar, sigilatak aurkitzen ditugunak ere kronologia hispanikokoak dira, hau da, kanpotik ekarritako zeramikak izango dira segureni, merkataritza dira zen digute, aurten atera diren beste pieza esanguratsu batzuk izango dira luzernak edo kriseilu hauek, dira garaiko lanparak erabiliko zirenak, sartzen ziren olioa hemen barruan, eta hemen izten zuten sokatxo bat,
eta sokatxo horrekin erabiltzen duten oliozko lanpara baten moduan. Eta aurten atera zaizkigu beste gauza kurioso batzu baita ere izan dira brontzezko hainbat pieza. Adibidez, hemen daukagu zintzilikario lepoko bat, lunula itxurarekin, hemen ere soldaduek edo zaldiek eta normalean eramaten zituzten beraien jantzietan amuleto modukoak, hemen simbolo fariko batekin eta beste gauza kurioso batzuk atera zaizkigu aisialdiarekin lotutako piezak, dado bat brontzezkoa, ezurrezko fitxa bat, harrizko beste fitxa urdin batzuk ere atera zitzaizkigun, txamponak ere ugari atera zaizkigu, txamponei esker ere kronologiak zehazten laguntzen dizkigute eta jatorriak eta bar. Eta hori guztia hemen iparraldean aurkitu dugu. Zer dago aurre Pirinioan 16 kilometroago alderago? Daukagu Hartziko aztarnategia. Ez dakit ezagutzen dezuen, baina hemen gune honetan kokatzeko, hemen ikusten dezuen ura izango zen Itoitzeko urtegiaren amaiera, eta gure aztarnategia hemen kokatuko da. Hemen dago jauregia eta ermita erromanikoa. Pixka bat erresago kokatzeko, hemen dago Nagoreko herria, eta hau izango da Itoitzeko urtegia. Hemen ere geofisikak garrantzia handia izan zuen, ze 2012an zundaketa bat egin zenean ere material aurkitu zen, baina izan bat ere egiturarik aurkitu. Eta esan zuten, ez dugu topatu nun dago den eraikinak, baina gertu gabiltza. Eta egin zutena izan zen, geofisika egin, eta identifikatu zen, planta laukizuzeneko eraikin bat, 20 metro luze ingurukoa, eta erdiko gelan abside bat izango lukeena. Eraikin bat baldin badago, zergatik ez dira egongo eraikin gehiago. Hori dela eta, hurrengo urteetan egingo dira geofisikaren kanpaina gehiago, eta nahiz eta seinalea ez izan oso garbia, eta egia esateko hau da ekinek egindako interpretazioa, eta berak asko zero beto esplikatuko luke, baino edifizio bat, baino eraikin bat, baino gehiago identifikatu ziren. Bat izango zen hemen erdigunean, beste bigarren bat hemen, hirugarren bat hemen iparralderago, eta hemen ere ikusten da errekuntza sistema daudela edo. Planta rektangularreko eraikin hau hemen hegoaldean egongo litzateke. Orduan eraikin suelto bat izatetik, badaukagu konplejo txiki bat. Ez gera usartzen herri bat dela esatera, baina, hemen dago aztarnategia hobeto ezagututa. Hurrengo pausoa, berriro ere egin genitun zundaketak ikusteko, aber materialak eraikinenak eta aurkitzen genituenak ze motatakoak ziren eta ze pista gehiago ematen zizkiguten. Eta alde batetik ikusi genuen laukizuzen formako planta honetan hipokausto bat aurkitu genuen, hau da berakuntza sistema bat orain esplikatuko dizuedana, eta zementuzko zimentuekin, eta material desenterekin eta bar, eta aldiz, metro gutxitara dauden beste eraikinetan, askoz ere egitura xumeagoak aurkitu genitun. Xumeagoak ez du esan nahi okerrago, askotan gauza xumeek informazio gehiago ematen digute, gauza monumentalek baino. Baina, ikusi izan azan, desberdintasuna zegoela batzuen eta besteen artean. Aurten, 2018an, industu genunean, egin genuna zen, absidearen gela hau ireki. Hau da, eraikin honek jarraitzen du bai iparraldera eta bai hegoaldera estantzia gehiago baino, gela bat ireki genuen. Eta hemen ikusten dituzuen hauek guztiak izango dira hipokaustoko adreiluak. Azkar esplikatzeko, hipokaustoa da normalean erromatarrek egindako ekarpen garrantzitsu bat arkitekturari izan zen terma sistema. Nola berotzen zuten ura, nola funtzionatzen zuten erromatarren terma famosoiek. Alde batetik izaten zuten prefornium deitzen den labe bat eraikinaren kanpokaldean, eta bertatik bertako beroa transmititzen zen lurraren azpian zegon utxune batetik. Utxune horiek sostengatzen ziren pilae deitutako zutabe hauekin. Eta orduan, gaur egun, modan dagoen suelo radiante edo horren antzera funtzionatzen zuen. Azkenean berotasunak egiten zunaz da inertziarekin beti gora joan, eta bero hori transmititzen zen bai lurraren bidez, eta baita pareten bidez. Orduan, guk aurkitu dituguna da, pila hauek, baina desmontatuta. Azkenean, adreilu hauek izango dira, adreilu kumulo bat, hau da, adreiluak bata bestearen gainean jarrita,
eta adreio hauek aurkituko ditugu agian zutik 3, baino besteak egongo dira botata. Hala ere, ikusi dezuen hutsune guzti hau, pentsatu dezakezuen bezala hau olako gune bat abandonatzen danean, dena barrura erortzen da. Eta hutsune horrek egiten duna da deposito moduko baten lana. Ze aurkitu dugu horren betekinean? Aurkitu ditugu 100 zeramika pieza, bai, sukalde zeramika pieza, 100 animalia hezur, gehien bat, beia, zaldia, txerria, ardia, hauntza, guk gaur egun ere jaten ditugun animaliak, ez daude oraindik zehatz mehatzik erduta, baino ikusten da badirela sukaldatzeko erabili edo jateko erabili direnen ondarrak, eta baita ere aurkitu dugu 100 zepa edo eskoria puska, bai? Burni mineral zati batzuk ere atera dira eta bar, eta gainera gune batzutan errekuntza zantzuak baita ere. Orduan, hone guztiak pistak ematen dizkigu gune horretan aber zertaz biziko ziren edo ze jarduera egingo zituzten. Bai? Bueno, ja, bukatzen ari naiz, Orduan, labur biltzeko, gune honetan zertaz bizi ziren, zer zegon, zer egiten zuten? Alde batetik badakigu justo Ibainetako pasoaren hegoaldean, hortzegon Lautadan, bazegoela asentamendu bat. Ez dakiguna ziur da asentamendu horren izena. Hemen ikusten dugun bezala, dauka gaur egungo herriek daukaten egitura berbera. Hau da, erdian dago galtzada bat, gaur egun errepidea izango dana, bai? Hemen ikusten dugun bezala, eta alboetan galtzadaren inguruan antolatzen dira eraikinak. Hainbestekoa da antzekotasuna, zeren guk aurkitu ditugu galtzadaren inguruan ura kanalizatzeko egiturak. Ez dakiguna da nur fekala, edo euri urak, edo biak, eta gaur egun, auritzera baldin bazoazte, errepidearen bazterrean ere kanalak aurkitu ditzakegu. Bai? Orduan, ideia bat egiteko, ondo dago auritzera jun buelta bat ematera, eta ikusten duzu zein izango zen herriaren egitura. Gero, bai ikusi eguna da, eraikin hontan indusketak egin ditugunak 2017 eta 2018 urtean, fase mordoa dagola. Hau esaten dintenean, zuek pentsatu behar dezu edala, panpine rusiar bat edo matrioska baten moduko, hau da, eraikin baten barruan daude eraikin asko, bai? Zagiten dute moldaketa bat, gero beste bat gehitzen diote, eta zuek pentsa, hemen daukagu kanpoan, azkenetariko fasea dirudien eraikinaren pareta, baina hemen azpian, metro bete, metro tapiko berago, ikusten daguna da beste pareta bat, ez daukan inongo loturarik bestearekin, eta orduan badakigu hau, dagola beste honen gainean, beste orden batekin, eta honen azpian ere, beste eraikin eta beste arrasto batzuk egongo direla. Orduan, jendeak esaten duenean, eta eraikin hau zertzan? Bueno, zertzan noiz. Agian hemen goian zaukan funtzio bat, gero hemen beran zaukan beste funtzio bat, baina guk ikusi ditugun egiturarekin eta ikusi ditugun aztarnekin, badirudi momenturen batean behintzat, lehen hartzikin ikusi egun berokuntza sistema edo terma sistema horren antza duen zerbait izan daitekeela. Oraindik ez gara iritsi, ikusi dugun leheno pila edo zutabetxoiek aurkitzera, baina oraindik ez gara iritsi ere beko geruzara. Orduan, agian, hurrengo urteetan bertan induzten jarritzen baldin badagu, teoria hau konfirmatuko dugu edo ez ezatuko dugu. Gero ikusten duguna da, hori, gune honetan, eraikin honetan dauden materialak esanguratsuak dira. Hau da, opuska ementikium edo zementuzko paretak edo zementuzko zoruak ezin zituen edo zeinek bere etxean egin. Hau zen imperioko gune, imperiotik boterea zetorren gunetan egiten zuten lekuetan. Bai, azkenan teknika hauek esportatu egiten zituztelako eta bar. Orduan honek ere adierazten digu gune honen garrantzia. Aldiz, galtzadaren bestaldean ikusten duguna, fisikoki gertu dago, baina egituraldetik ez dauka inbesteko antza. Zesan nahi du honek, edo nola interpretatu daiteke hau? Alde batetik izan daiteke izatea garai desberdinetakoak. Beste batetik izan daitezke ere, azken finean gaur egun ere eraikin bat egon daiteke teknologia punteroarekin eraikita eta ondoan egotea eraikin bat hala moduz eraikita.
bai, desberdintasun sozialak edo segun zertarako dan, modu batera edo bestera eraiki izana. Ondoren, ikusi dugun beste fenomeno bat da ere, aztarnategi hau ez dela suntxitua izan. Ez dugu aurkitu ez eraso baten arrastorik, ez aurkitu dituguna da paretetako harriak askotan ustuta. Iskinetan normalean egoten dira harririk launduenak, harririk hoberenak. Eta hemen ikusten duguna da, justo falta direla iskinetako harriak. Zergatik, hori da, inguruan zegoen jendeak, jundalako eramaten eta probetxatzen beste gauzeta batzutarako, hoberen zuden materialak, baliotsuenak zirenak, diru gehien atera zezaketenak, eta orduan guri galtzaizkigunak, esan ezagun direla, sobrantenak edo. Bale, hori zalduari dagokionez. Hartzi dagokionez aldiz, garbi dagona dala, konplejo txiki bat, galtzadatik gertu dagona, orduan galtzadarekin lotuta egongo zana, badakigu berokuntza sistema edo terma moduko txikiren bat izango zula eraikin batek gutxienez, eta behin hori abandonatua izaten denean, baita ere, erromatar garaia, baino garai berrantiarragoan, erabiliko dala zabortegi moduan, hau da, gune hori beteko dutela, janari arrastoekin, hautsi zaizkien zeramika arrastoekin, ondoren ikusten da baita ere erabili dutela metalurgiarako esaten terean, horri inguruan, erdiaroan dokumentatuta daude meategiak. Orduan, ez darritzekoa, erromatar garaian ere, meategi horiek ustiatu izana. Eta, ze izan daiteke hipotesietako bat, erabili zutela meategi horietako mea bertara jetxi, bertan reduzitu, hau da, inpurezak eta komunitzaizkien zatiak kendu, fundituta, eta benetan garraiatu ondoren balioa izan dezakeen mea. Eta horrekin lotuta, aurten adibidez aurkitu dugu baita ere hemen dago. Kuina bat, kuinak normalean erabiltzen dira edo basogintzan zuhaitzak mozteko, edo mehatzaritzan ere erabiltzen dira mea erautzia izateko. Orduan, mea agertzea eskoria horiek, gehi agertu zaigun honek ere, eman diezagukena da pista batzuk, agian mehatzaritzak seguruenik garrantzia izango zula inguru horretan. Orduan, ja pixka bat bukatzeko, nahiko nuke gehitu, guk erromatarrei buruz daukagun irudia dala oso monumentala, eta oso mediterraneoar ikuspegikoa. Eta orduan, guk ikusten dagunan horrelako zerbait, erromatarra izan daitekela baita ere, eta agian horrelako aztarnategi batek ematen digun informazioa baliagarriago izan daiteke, hori lehen esan duten bezala, eskultura batek izan dezakena baino, edo gauza ikusgarri balore artistiko batek daukana baino. Orduan, imaginatzen ditugunean, erromatarrak gure inguruan, Kantauriar isurialdean eta nik uste dut behintzat, horrelako eredu batetik gertuago ibiliko gerala, agian buruan izan ditzakegun harrizko anfiteatroak eta horrelakoak baino. Pixka bat idea horrekin jarrituta, horrelako antzeko zerbait gertuago ikusten dut buruan izan ditzakegun pelikuletako irudiak baino. Hala ere, ikusi da, guk behintzat ikusi eguna da, 2011 urtetik, mileriok aurkitzetik, onera, aurrera pausak ematen jungerala, baina etorkitzunerako erronkak ere mila gelditzen zaizkigu, azkenean zalantza pilo bat daude, ikerketa hilo pilo bat daude, orduan, jumarko gara pixkanaka, teknika desberdinak baliatzen, indusketa desberdinak egiten, materialeak ikertzen, pixka bat osatu alizateko inguruen buruzko erromatar garaiko kronika txiki bat. Eta, eskerrak eman lehen esan duten bezala, lantalde honetan parte hartzen duten guztiei, gehienak borondatez bolondrese aritzen direlako, eta mila esker. Suposatzen dut, igual galderak izango dituztela, ez? Bai? Txanda hori irikitzen dugu hain, nahi izan ezkero.
lehen aipatu duzu, garaiaren inguruan, Kristondorengo laugarren mendea edo aipatu duzu momentu batean, gero horre zure diapositiba batean edo bigarren, hirugarren mendea ere aipatzen zen. Aurkitu dituzuen aztarnarik zaharrenak eta berrienak zein izan lehizke edo noiz utzi ziren eta noiz hasi ziren edo? Bueno, bai, hori agian ez eta aipatuz hori, ez eta esan hor zegoen guztia, baina guk oraingoz aurkitu ditugun aztarnarik zaharrenak materialei dagokionez datatu ditugu eta numismatikak ere ala esaten digu, dira Kristo ondorengo lehenengo mendekoak. Eta horrek ez du esan nahi lehenagotik etzegonik. Esan dizuet, oraindik goiko mailetan gaudela eta badakigula beruntz jarraitzeko aukeran bagian gauza zarragoak aterako zaizkigula. Esan dezagun kronologiarik berrienak, aztarnategi hauetan material erromatara aurkitu dugu bakarrik. 2000 eta piko piezetatik bakarrik aurkitu ditugu 2 zeramika pieza bidriatuak, hau da, erdiarokoak edo ondorengoak eta 2 gainazalean. Orduan, aurkitu dugun berrienak, esan dezakegu direla laugarren mendera arte edo luzatzen dira. Artzibarren aurkitu ditugunak, gehien bat 2-3 mende horretan daude. Zalduan, pixka balentxeagoak ere aurkitzen ditugu. Eta daukagun beste datazio bat izango da galtzadarena, ze galtzada induztu zanean, lagin bat hartu zen ikatz batena, galtzadaren preparazio mailan, nivelazioan, eta hori bidali izan karbono 14arekin datatzera, eta era aldaketan, hau da, garai aldaketan datatu zuen. Beraz, eskematxo bat bezala egiteko, izango zen, galtzadaren preparazio hori da 0 urte inguruan, eta gero ja materialak agertzen zaizkigu lehenengo mendetik laugarren mendera arte. Horrek ez du esan nahi lehenagotik ezer ezagonik, edo idan birmoldaketa bat, edo etorkizunen ikusi beharko da. Horrek badauka zer ikusirik iturrisarekin, iturrisa aipatzen da zenbait zean eukilezake horre kokagunerik iturrisa dalakoak? Bai, azkenean hori, hasieran esan dut, alde batetik daude iturri idatziak eta bestetik daude iturri arkeologikoak, eta askotan uztartzea zaila izaten da. Iturri idatziak esaten dute, hori, Ponpaelo edo Iruñaren ondoren, badagola mansio bat edo gaur egungo izango genuen benta edo posta moduko bat izango zala Iturisa, ondoren dago Sumo Pirineo eta ondoren Imo Pirineo. 3 izen horiek ematen ditu. Orduan, gero distantziak ere ematen ditu, baina galtzadarekin kalkulatuta distantziak ez dute ematen ikusteko ea hartzikoa izan daiteken Iturisa, edo izan daiteken Zalduakoa Iturisa, edo baina normalean distantziak ez dute ematen ez hemen eta ez inon. Orduan, Zalduako hori Iturisa toponimo horrekin bat etorri daitekeela? Agian izan daiteke. Kontua da, guri evidentzia zientifikorik, hau da, iturridatzirik arkeologikoki agertu arte ezin degula 100% esan, begira, hau da, kartela aurkitzen dagunean, ongi etorri Iturisa derlako zerbait, esan halko dugu, baino momentu horretaraino, edo beste mileroren bat agertzen baldin bada distantziarekin, edo horrela, ikusi beharko da. Baina oraingoz, hipotesi horretan gabiltza bai. Bai, atxaldeon. Zeo zer gehiago esan dezakezu numismatikari buruz, alegia, izenen bat azaltzen dan, enpedadore izenen bat, edo olakorik? Bueno, hemen dago Mikel Egorburu dela, gure esan deten lantalde horretako numismatika arduraduna. Zakit, agian, pentsatzen dezuk azalpen argiagoa eman dezakezula edo nahi baldin badezu. Bueno, pixka bat laburtzeatik esango nuke 2 garaitako txanponak agertu dirala. Lehenengo mendekoak, batez ere asak dira, Claudioren garaikoak edo, eta gero salto handi badago 3. mendearen azkeneko zatia eta 4. mendearen lehenengo erdia.
Beraz, ni jarriko nituzke, grosso modo, jarriko nituzke, 30. urtetik 100. bloke bat, gero ikusi beharko da, nun agertu diran, ea maila konkretu batzutan dauden, eta gerogokoak, 250, 350, bitartekoak, hor ere beste multzo handi bat dago, tartean oso gutxi. 120. urtetik 250-era pare bat bakarrik agertu dira. Hor eten badago. Baina, klaro, hori dana etxe konkretu batean da. Ez dakigu 10 metro, 30 edo 50 metro arutzago edo 150 metro arutzago edo nuntzago zer arkituko dugun. Eta sakoneran ere baita aldatu liteke. Eta gero, beste zerbait esatearren, esango nuke asak dirala zarrenak, eta izango lirateke kobrezkoak, eta berrienak 250, 350 bitartekoak, baita ere kobrezkoak, baino txampon askoz ere txikiagoak, finagoak, zerbait ulertzen bat zute hortaz, antoninianoak, centennialis, horako numus txikiak. Eta txampon ikusgarririk, aure horik ez da gertu, eta pare bat denario bai agertu dira. Eta gero pikin bat zuzentzearen oianeri, txamponetako bakarra ez da erromatarra, iberiar estilokoa da, zaldun batena da. Baina ez zaio diruola edo zeka garbi ikusten, baina lantzadun jinetearenaz zaldunarena bada. Eta hori normalean izango litzake lehenengo mendea Kristoren aurretik, garai hortakoa. Baina ez du esan nahi aztarnategia garai hortakoa danik. Txamponak bere balioa zeukaten, bere metalaren balioaren gatik. Orduan, errez erabili daiteke Kristoren aurreko lehenengo 2. mendeko txampon bat, Kristoren ondorenen 2., 3., 4. mendean. Metalak balio duelako. Orduan, ez, hori aspat da ere baita. Bai. Zilarrezko bi denario txiki agertu ziren. Eta horiek kokatzeko, uste izango ziala, 140 urtearen ingurukoak, 140-160. Bai, zalduna lantzakin eskubitara bai, eta letraren bat bere azpian bai, zaldiaren hankatartean horregoten da idatzita. Baina letra horiek ez dira latinezkoak, iberiar estilokoa dira, eta txampona ondatu xamarra dago. Gaina izugarri kostatu zitzaigun ikustea zer dan. Batita beste pasa, eta ez genuen, bakoitzak jeroglifiko bat ikustezen. Eta halako batean beste erabate ikusita, beste angulo batekin, beste alde batera eman da, egunak pasatu ondoren, zaldia dagoeta. Eta zalantzarik gabe iberiar estilokoa. Ez du esan nahi, iberiarrak izan berdutenik mediterraneo hortzekoak edo penintsularen hegoaldekoak. Hemen baskoiek ere kirgilatu edo akoinatzen zituzten txamponak ere baita, naiz eta bertako hizkuntza euskara izan, eta gero latina ere, grafia iberiarrez egiten zuten. Hemendik aurrera zalduako lanak jungo dira egiten orain arteko erritmoan edo beste erritmo bat planteatzen da. Bueno, erritmoaren asuntoa ezagit onerako txarrerako, finantziazioaren menpe egoten da, zoritxarrez gehienetan. Eta orduan, aurten hauteskundeak direla eta horrek markatuko du pixka bat urrengo urtetako erritmoa. Guala ere saiatzen gera, pixka bat hortatik alik eta independientenak izaten eta, baino tamalez diru laguntzak eta subentzioak eta gehienak erakunde publikoetatik etorren zaizkigu. Beraz, hori da pixka bat
erritmoa gehien markatzen diguna. Hori datorren aurtengo urtean, 2019an, kanpaina berri bat egingo dugu, hori ziurtatuta daukagu, uztaileko hilabetean, baina hortik aurrera nola joango da, ikusi beharko. Geizki ulertioz baizut, suntxik eta arrastorik edo ez dago, ezta? Bere kabuz eroriko zen, abandonatuta, edo zute aztarnarik edo aurkitu zute, sistema defentsiborik edo aurkitu da, geofisika horren bitartez? Eske zalantza hondinetariko bat da, noiz, ikusten dugu hori, eten badagola 4. mendearen erdialdean, baino zergatik. Geofisikan ondo ikusten direna da sute orokorrak. Ze tokatu zaigu beste inguru batzuetan, erasotuak izan diren herriak ikustea, eta erakusten dizkizute ereduak, eta ikusten da herri osoa erreta dagola, edo erdia, edo zati bat, eta hemen ikusten dira errekuntza zantzuak, baino labe bati dagokiolako, edo jarduera ekonomiko bati dagokiolako, baino ez dago ezer orokortua. Eta gainera, espolio zantzu bain nabarmenak izan da, eta espolio horietan bakarrik erromatar garaiko materialitatea agertzeak, orduan horrek erakusten duguna da, arrazoiren batengatik kokagun hori utzi egiten dutela, inguruko beste nonbaiten kokatuko dira segurenik, eta hori erabiliko dute, gaur egun gune horri arrobi deitzen zaio. Horri inguruan dagoen toponimoa da. Orduan, erabiliko dute, bertatik harria, materialak, baliozkoa daukan gauza guztiak ateratzeko, eta orduan gelditzen diren sobrabide guztiak, metatzen dijoazte, pilatzen dijoazte, eta gu ari gera hori den ateratzen, eta industen egondan jendeak eta badaki, gehan pasatzen dituzula 2 aste eskombroa, erromatar eskombroa da, baina eskombroak eta eskombroak entzen. Lurzoru batera iritsi arte, edo ikusten duzu pareta nondik nora joango zan, baina eske utxunea daukazu bakarrik, eta utxune hori dago zaborrez eta materialez beteta. Orduan, hori da etorkizunerako zalantza handienetako bat. Baina momentuz harresirik edo ez? Harresirik ez da ikusi oraingoz, eta geofisikan ere ez da antzeman. Kontua da, mendebaldera, hau da, pistaldera, ikusten da, nundagon gutxi gora bera, hiriaren amaiera, baino nola ekialdera basoa hasten dan, hor geofisika ezin izan da egin, eta orduan ez dakigu hor mugar fisikoren bat beraiek bazaukaten edo ez. Bai, gizaki erresturik aurkitu da? Guk ez. Horren oso ondoan aurkitu ziren nekropoliak 80-90 hamarkadan beste talde batek induztu zituna. Nekropolia zan erretako errautsak gordetzen zituzten ontzietan, eta uste dut 30-40 individuoren nekropolia aurkitu zutela, gainera inguru horretan 2 nekropolia aurkitu zituzten, bata bestearengatik nahiko gertu, eta guk gure aztarnetan lehengo urtean gizaki hortz bat identifikatu genuen. Baina, zegoen eskombro tartean eta sartuta, eta gure hipotesietako bat esateko hori nola iritsi zan horrea, izango zan, benetan lurperatuta egongo zan, gune horretako lur hartuko zuten betetzeko edo horrela, eta bera mango zuten nola hortz bat, tal kual, ze ez dauka inungo loturarik, ez da agertu beste zurrik inguruan, ez da zerrez. Nei, oain agertu dan bide oso horrekin eta izan lehike iter 34 edo hori da zea ez da. Baina hori oso ekialdera gertatzen da Iruñatik, Ponpailotik, ez? Ez da Iruñatik pasatzen. Eta Iruña oso mendebaldea geratzen zaio edo ni nago erratuta. Ez, bai, hori bala da. Hor kontua da, galtzada hau ikertu zanean eta identifikatu zanean, eta hor zu planteatu ezun zalantza horietako bat ere planteatzen da. Eta azkenean, Iruñara zer hor egon behar du desbioren bat, edo beste bideren batekin komunikatuta egon beharko da,
kontua da, metodologia berarekin beste bailaretan eta minatu dala, eta ez da ez miliariorik aurkitu ez ez orduan badakigu pasoa horti joala. Eta orduan beste punturen batean, hegoalderago eta hor bai egon barko zula desbioren bat Iruña aldera juteko. Orain ere lantaldeko kide batzuk ari dira hor lanean, saiatzen beste hor inguruan egon daitezken beste galtzadak identifikatzen, eta ikusi beharko da hemendik urte batzutara olako galderak eta argitzen laguntzen diguten. Erroibarren metodologia berarekin ikertu da, eta ez miliario bat berare aurkitu, bideak erromatarrak beti erabiltzen zituzten 6%, baino gutxiagoko maldarekin, eta proposatzen zen bide horretan malda handiagoko guneetatik pasa beharra zeukan bai edo bai. Horri inguruan ez da beste alternatibarik aurkitu. Gero, Gueskaldera junda eta adibidez Sonporten badakigu, eta hori dokumentatuta dago, beste paso bat zagola eta Katalunia aldera eta horre bazauden gehiago. Baina Nafarroa inguru honetan, hau da identifikatu dan bakarra. Hori da beste, esan dezagun, beste ardatza bat da hego-ipar, eta beste izango zen mendebalde ekialde. Eta orain, lehen esan izutena ikertzen ari direla beste hori, izango zen pixka bat, hori Tarroko jaso lotuko zuen galtzada horretan ari dira lanean. Zakit. Eta galtzada hau, hegoalderuntz, nora dijoa? Hegoalderuntz, badijoa ja Nafarroan lehen ikusi dugun mapan, Dexente atzera jo behar da. Hementxe. Ez. Atzera. Hemen ikusten dugu Nafarroako ibilbidea, baino hemen nahiko ondo ikertua dago hegoaldera, sartuko zala Zaragozako 5.000 eskualde ingurutik, eta hor dauden Los Bañales Aztanate inguruan, eta hortila jungo zan, Zaragoza, Kaixara Augusta aldera. Ezke horrek zentzu handiagoa dauka Aztarnategiko kronologiarekin. Pixka lotzen duela Augustoren garaiko ibilbidea, ez? Gero mendebaldean beste gauza batzuk gertatzen dira, baina ekialderuntz honek zentzu handiagoa lotzen ditulako beste gauza batzuk. Galdera gehiagorik ez baduzue, Oianeri eskerrak eman, zuei ere, izan duzun arretagatik eta hurrengo arte. Bai?